bizi-biziki naturturismoan espezializatutako konsultora bat gera, eta urtero hemen Tolosan aktibatu topaketak antolatzen ditugu, naturturismoan inguruan pixka bat eztabaidatzeko, eta mundu hontan ibiltzen gean sektore bai publiko-pribatuak bertan elkar ezagutzeko gune bat da. Topaketak goizean hizlari desberdinak izango ditugu, leku desberdinetatik datozena. Lehenengoa Dominik Berdugo da, naturturismoan, turismo iraunkorrean espezializatua. Bigarrena Peter Barley da, eta bera unibertsitateko irakaslea da eta abenturazko jardueretan espezializatua da. Erakunde publiko bat ekarri nahi genuen eta Tenerifetikan Juan Carlos etorri zaigu. Berak esplikatuko digu bai Tenerifen turismoan inguruan pixka bat nola egiten duten lan enpresa publiko eta pribatuen artean. Naturturismoan ere mugikortasun urriko pertsonak ere gerturatzen dira askotan. Orduan arazo horreri aurre egiteko ere beste adibide bat ekarri nahi izan dugu. Eta azkenik nahi genituen ekarri bi enpresa elkarlanari buruz hitz egiteko pixkat, eta elkartu ditugu Orbea eta Kili, beraiek proiektu bat daukate amankomunean, eta etorri dira pixka bat kirol turismoaz pixka bat hitz egitea. Gero, bazkaltzeko aukera eduki dugu eta atxaldean Topik Museoan 5 mikroproiektu desberdin izan ditugu eta aukera desberdinak eduki ditugu adibide desberdinak ikusteko. Tailerra antolatu dugu, txontxongien inguruan edo marioneten inguruan eta pixka bat jendean arteko ezagutza pixka bultzatzeko. Eta azkenik, mahai inguru batzuk egin ditugu, egun osoan zehar landutako gaiei buruz pixka bat eztabaidatu eta aurrerako bidea zein izan behar duen jakiteko.